Arratsa el león. Hor gaude? Arratsa el león denoi, gaur kasetaguneko iraileko hirugarren itzaldia da. Ludifikazioa dena da hobea jolasten izenekoa. Eta, bueno, berau azaltzeko hemen gaude. Bueno, ikusko zuie, nahiko gauza erreza dela ulertuteko eta esango zuie. Oiba, hau neure bizi guztizen, no, azken aldizen behintzat esetute duten gauze bat da. Vale, ananda guzti be. Entzuten da? Asi baino lehenago, bada espada inoke txatetik esaten badauen ezer, hobeto. Ia. Uste dut entzun bilekidera, baie, ez da itxondo. Vale. ¿Entzuten da? Nik uste dut, baietz. Ja. Segundo txubet. Probakot gauza txubet. Vale, uste dut, baietz, entzuten da. Bai, entzuten da. Vale. Ba, guazen orduen. Gaur dakune hemen, bueno, ezer baino lelau, nigan iznai, bale, kasetaguneko ezitzaileo, bale, eta hemen egongo nahi zegoeri, ba, itzaldi hau emoten, bale, zuzeneko itzaldize. Gogoratu eizuie, honek itzaldizek, oraindik aurrera, orduerdiko luzapena okongo dauila, bale, ez da esango ordu betekue, bale, esango da ordu erdikue. Harinek izango diez, ¿vale? Orduen, bueno, zer da, zer gatoz edo zer nator gaur azalduten? Ba, ludifikazioa, dena da, hobea jolasten, ¿vale? Ba, zer gudau esan honek, ba, dana joko moduen hartxie. Edo, gauze garrantzitsuek edo, igual aspergarrizek dizen gauzek, joko moduen hartutie, zetxik. Ba, igual, repetitibu etniezelakon edo zozer eta azkanien, ba, aspertute amaitzuten du edo ez du zela kongure. Eta ez geu bakarrik. Gure ondokoek bebai, ba, honek gauzek eitzeko. Bale? Alik eta hobien. Batez be, ba, gure gaztiek etxeko gaztienak. Bale? Zeitzik, ba, azken finien, danokik gauzeko beto jolasten duen einien. Bale? Edo behintzat, hobeto ikasten du. Hemen, ia. Zer da ludifikazioa? Hemen ekarten dauen moduen, bale? Ludifikazioa ikaskuntzarako teknika bat da. Jokoen mekanika hezkuntza eta lanbide txertatzen duena. Emaitza hobeak lortzeko besteak beste helburu hauekin. Ezagutzak hobeto geureganatzea, trebetasunak hobetzea eta ekintza zehatzak saritzea. Azken batean, joko batean aspergarriak izan daitezken ekintza jakin batzuk bihurtzen saiatzen da. Bueno, labur bildute, zer gu dago esan honek? Ba, bueno, ba, aspergarriz dizen zereginek, askoz be, divertigarriz hauek eitzie, bale? Sin mas. Eta, esango zuie, zer ikusi dakonek, kasetaguniegaz, edo informatikagaz, edo telefonuekaz, edo guk kasetagunien dakun funtsegaz. Bueno, ba, gaur egunien danok dakule holango aparato txubet, ez da? Smartphone bat edo zer dan, eta bertatik informazio batuten du edo informazioa bialduten du, bale? Bai, mezuen moduen edo bai notizi moduen, bale? Edo bai berri moduen. Orduen, zer aldu egin honegaz? Ba, bueno, alduz gorde guk eitzen duzen gauzek, bale?
Geukitzen duzen zereginek. Vale, agenda moduen adibidez, vale? Agenda baten ekartzen du. Bueno, esan mitzen du. Bueno, babizar, medikure zun minai atxalde sortxiretan. Bueno, sortxiretan, lez, berandu izi data. Bueno, atxaldeko zeiretan, vale? Eta gure telefonuek esango esku bizar medikure zun baino lelau, minutu batzuk lelau edo ordu bete lelau edo zeu egu zuieniko esango esku, gogoratuko esku, txo, dako zure medikure zuteko gaur zeiretan atxaldien. Ah, vale, orduen, dana etxentzu, vale? Claro, hori da, modo aspergarri ez normala, vale? Baie, beste zeregin batzu tauz, ez duzenak kontutan hartuten eta bentsa, eta batzutan igual aspergarri modun hartuten du. Aspergarri nau esaten denbora guzti zen, bale? Geratuteko zeu hori be apurtxu bete buruen. Bueno, ba, hor gu ez. Barriz da, esan dotena, ludifikazioa, hau da, gauze aspergarrizek modu divertigarri baten etxie, ez, bale? Oindala inbeste urte, ni gogoratuten nahi, parkatu, gogoratuten nahi enpresa batzuk imin zauila Lego jokuekaz, Lego gauze montateko jokuegaz, ba, euren langileek hori erabiltzen zauien euren gauze keitzeko eta apurtxu bet bebai zabalduteko euren, bueno, ba, euren modu gauze keitzeko modue, bale? Orduen, ja urte bat txuti ez. Gaur egunien, egize da, gauze honek eitzeko, ba, esanote moduen, smartphoneak dakuz, tabletak dakuz, ordenagailuek dakuz, eta orduen, gauze hauek eitzie edo apuntetie askoz errezagoetie ez, bale? Hemen ekarten dago moduen. Internet agertzeak, komunitateak sorrarazi ditu. Eta guztietako sare sozialen, aplikazioen eta web horrien inguruan, non eguneroko bihurtu baita erabiltzaileen portaera ludifikazio tekniken bidez manipulatzea. Bale? Ez da berria jarduera aspergarrienak joko moduan egituratzeko ideia. Aspalditik izan dira edo erabili izan da zenbait ere mutan, esaterako hezkuntzan eta, bueno, edo enpresan. Jarduera horiek, erakargarriagoak egin edo izan daitezen eta gehiago kontzentratzeko gai izan gaitezen. Hala ere, azken urteotan, aztertua izan da akademikoki kontzeptu hori. Bla, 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 ezta? Hainbeste gauze esaten da hemen eta zer da hori, zer da hori, gauze bat june izaten. Bueno, zer gu dago esan honek? Ia, adibide errez bat, ume bat, etxien bako zuien ume bat, jakingo zuieta. Ume bat, beran, jostailuek dauz beringanetik. Bale, lurrien, botata, eta bai, batu inbide, gaue dator, oire zun bigara, eta jostailu horrek batu inbidez. Vale? Orduen, zuk ume horreri esaten batxasun, mesedez, batun zeure joztailuek, ba igual etxuitzen kasu horren beste. Orduen, zer ingo zu, bentsat, azikeran, edo zer dan, zer ingu, ba, joko moduen egin, venga, batuten bazu zen neupaino lelau, neupaino harinau, ba, premio, ba, zer da izan, ba, afaize, adibidez, edo beste edo zer, bale? Afaizeen, zo zer, anan, ba, detaile txikitzu bet gehiago motie. Edo ez, bale? Baie, horrek zer itzen dozku, bueno, umieri, animeten txoie, eta geuri bai, itzen badozko jen olago gauze bat, puntuek emon, edo zer, geuri bai, animekozku gauze horrek eitzen, bale? Hori da gauzie, hori da ludifikazioa. Eta esadoten moduen, telefonuek, smartphoneak lagundu ingozku hainbeste. Zeitzik, ikusko zuia. Bueno, alan da guztibe, lelau, ba hori, enpresa munduen, esadoten moduen, ba askotan, ba
Eitzen dana da, ba, hori, challenge, edo, jo, ez da itzelan esaten dan, ez que inglesez urteten dazte. Bai, erronka moduen, beste batzun kontra, eta hola nintzen da, bale? Eta, aparte, bebai, hau, aparte, beste gauze bata, enpresa munduen, edo, dendakaz, gu, dendak, geugaz, bale? Guk, fide, o sea, fidel hauek izateko eurekaz, zer itzen dauie? Fidelizazio program sortuten dauie, bale? Adibidez, hemen ekarten dauena adibide moduen aire lineak, bale? Nik ezetuten dut millas edo miles. Estaitz badan British Airways edo Air France edo alangoren batek egiten dauena. Eta zer da? Zuk, gerota, gehiago erabili euren enpresie, gerota mila gehiago izango zu zeure kontuen, bale? Orduen, eta gero zetako die zonek milak, bueno, ba, izatez, bidaiatuteko gehiago, bale? Ez da momenturik onena orain momentuen, bai, jakin deizuien, erabiltzen bazuien holango enpresak, bueno, hegazkin juten bazarien, fidelizazio programak okitzen dugu edo txartelak edo, bale, Iberia Gas eta holan uste dut, olako gauzetako hiela. Adibidez, erosten nuen, jateku erosten nuen, ba, Travela, bale, Travel Club, danok esetuten du, ezta? Ba, Travela pe bai, puntuek emoten txuz. Eta dino zu, ba, bale, bai, bakarrik erosi dut, ja, bai, lantxin betan, bueno, lantxin behin, honek enpresak, bueno, adibidez, ba, traveleak, etxera karta bat bialduten txu edo emailez bialduten txu, hau itzen basun, emongo txuie punto gehi zau. Eta jente askok, taka, engitzen dau, bale? Ba, punto gehi zau lortuteko, edo zer lortuteko gehi zau, bale? Orduen, ba, gauz, hori be bai, ludifikazio modu gauza txubeta, bale? Osea, ez nolan exagerau, bai, neiko erabiltzen da horretarako, bale? Bueno, ikaskuntzan apurtxu bete ez berdin da, bai, bueno, irakurringot, bale? Ikaskuntza ludifikatzea hezkuntzako teknika bat da. Ikasleak ikasteko motibatzeko bideojokoen diseinuak eta jolas elementuak erabilita ikaskuntza ingurunean, bale? Helburua plazera eta konpromisoa maximizatzea da ikasleen interesa erakarriz eta ikaskuntzarekin jarraitzera inspiratuz, bale? Ba, hau da, jo, nire garaizen adibidez ez gendun erabiltzen hau. Bai, badau, ikusitze dau, joko bitartez kastie, nahiko arinago ikasten zuzela gauzek, bale? Edo nahiko hobeto, nik uste dut nahiko arinago eta nahiko hobeto, osea, dana simplifikatzen zu, eta azkanien dana geratuten datzu buruen, bale? Eta, ba, hau, eitzeko, ba, hainbeste metodo erabiltzen diez, bale? Adibidez, ba, hori esaten dago moduen, bale? Ba, ez da itxe, ontsen momentu nenei gogoratuten, ose, ez dote esetuten nik bat bez, bai, izatez, ba, hori, neiko joko asko dauz, ba, hauetarako, gozetarako, bat, adibidez, ontsen ketordaztena, eta hau da, smartphonea bidez, eta bat, bakotxak, beran etxien, edo berak ikasteko da, Duolingo, bale? Gero txu hau ikusko zuia, salduko txuti apurtxu bet, baina, bueno, da, hizkuntzak ikasteko aplikazio bat, bale? Eta honek, eginkizun batzuk jarraituteko hori zerrendatxu bet okitzen dago, eta puntuek eta holako gauzek emoten txuz, bale? Eta holako hainbeste aplikazio dauz, bale? Adibidez, hemen, adibidez, igual hobeto ikusteko, bale? Imaginatzen dugu, etxean, nerabe pare bat dugula, gazte pare bat, eta oso etxeko lan oso gutxi egiten dituztenak.
Ba, zer egiten da? Ba, aplikazio bat instalatzea izan daiteke konponbidea. Zeitzik aplikazio bat gaztiek, edo nerabe batzukaz, zer dauz begire denpora guztien? Bueno, ba, smartphonea ikusten dauen bitxarti, osea, ikusten dauen moduen, onena izango lekide, bueno, euren kabuz, bale, etxeko lanak eitxie, etxeko gauzek eitxie, ez bakarriko ye, sino, ba, jatekue eta garbitzu eta horre gauzek ez da. Baina, bueno, holan garieles, aplikazio bat aldu instala euren aplikazio, euren smartphonean, bale, abitika adibidez, bale, ze ondo dau, nahiko ondo dau eta ikusitxe dagot eta ondo, oso ondo dau, eh? Zer egiten da honek abitikak aplikazioek? Bueno, ba, app honek, misiño honek lanak misiño moduen imitzen dauz, zetako, ba, bueno, ba, lortuteko txapel bat edo erroparen bat, edo, holango zure, parkatu, txapela eta dan, zetako, bueno, zuk abitikan, zure avatar bat daukazu, bale? Zure jokalari bet. Eta jokalari hori hobetuten joan behar zara, bale? Zelan hobetuten zu? Ba, bueno, ba, lan gehiago egin ze. Horrek lanak, etxeko lanak, eitzen zuzen enien, lortuko zuz, elementu ezberdin batzuk. Ba, esan duten modun txapelak eta holan. Da holan joango zara, bera pertsonie ondo preparaten. Bera, avatarra edo zer dan, hobetuten, bale? Eta esan duten moduen, eta maile izaten zu, orduen, ondo dago, bale? Txorra da? Ez. Osea, bai, bai, ez. Gauze, bentatu lan lortuten bat zuien gauzek eitzen, ba, nahiko ondo. Zeitzik, bueno, azkanien oituko da hori nerabie, edo horrek nerabiek oituko diez, eta, bueno, sin más. Zer zuna izaten? Hemen, ba hori, adibidez, ze misio aldau biokin, platerak frigitzen badituzu, bueno, hiru puntu lor ditzakezu aplikazioen. Zure pertsonaiaren txat kapela barri bat lortzeko eta zure anaiarena baino hobea izan dadin, bale? Euren artien apurtxu bet kompetitibitatie sortuten zu, ez da hain ona, bale? Ez da hori igual, ez da hain ona izango, bale? Pike bat ongo da, pike sano esaten da moduen, eta, bueno, ba, bakotxak, ba, beran gau ekitxeako eba, bale? Neiko ondo dau. Eta, zer gertatuten da honegaz aplikazin jugaz? Bueno, pertsonaren bat egon bide, ba, nagusiren bat, puntu honek zehaztuko dauena, bale? Osea, hau itxiarren, ba, platerak garbitzutiarren, 4 punto. Zeuk imingo zu, bale? Da gero eurek lortuko daue. Bai, hasikeran nonok horrek puntuek zehaztu bidiez, bale? Eta eurek, euren premisuek edo, bale? Bueno, zer lortzen du bide hau erabiltze, bale? Ikasteko motibazioa, etengabeko atxera elikadura, bueno, edo feedback albidetzen du, bale? Osa, denbora guztizen feedback, bakizue, ba, bueno, gero eta hobeto egin gauzek, ba, zeupe bai ikusko zu, eta hori, bale? Ikaskuntza esanguratsuago bat lortzen laguntzen du, eta oroimenean atxikipen handiagoa albidetzen du, erakargarriagoa baita, bale? Azkanien, aspergarri zedan gauze bat, ontxe momentuen, irakurten banagoen ez daize histori, hemen ez daz geratuko buruen, orduen, jolasten beste gauze bata, niri adibidez, ez daz gertatuten horregaz, bai ebai musikiegaz, bale? Hainbeste gauze geratute aztez musikieri esker, bale? Niko lan ikaste zadoten, eta, bueno, ba, holan da gauzie, bakotxak berdako, da jolasten bebai. Vale, onche momentu ne esaten baztazu. Vale, eta estáis. Ze musike edo ze gauzein bide
GTA, adibidez, Grand Theft Auto, ez daize momentutan, eta gogoratuko nahi. Edo Dragoi Bolako ez daize joko baten, eta gogoratuko nahi, bale? Eta holan, ba, txorradakaz bai geratuten nahi. Bai, horrek, gaur eguneko, oza, eguneroko bizitzara eruten bazu zen, tope, tope izango da. Bueno, segidukot, jarraitukot. Konpromiso hartzen du ikaskuntzarekiko eta ikasleak edukiarekin eta atasekin fidelizazioarekiko edo loturarekiko, bale? Ba, hau, gaztiek edo umiek edo nor dauen ikasten, azkenien joko modu natuten badauen esango dau, venga, emaitzarik onenak atabidotez joku maitzuteko, ez joku, bai, neu, obiena izateko. Ondo, hobeto, bale? Beti dator ondo hori. Bueno, emaitza neurgarriagoak albidetzen ditu eta nola mailak puntuak eta ala nola, nahi mailak puntuak eta dominak. Bale? Orduen, bebai, zuk eitzesune, alzu neurtu. Bale? Ba, joe, nerabiekaz, adibidez, txeko lanak eitzeko. Amar, misiño dauz. ¿Vale? Babako txakal dauzekin bostu eta bostu. ¿Vale? Esta, enbizu buruz. Estai zer, eta estai zer, eta estai zer. Iru gauze. Bai, estaitz nik iru gauze dizenik. Igual, horretan iru gauzetan gauzegi gauz da. ¿Vale? Bai, bueno, gauzek neurtute dauz eta bebai ondo dator. Esan dote moduen, simplifikatuteko lana. Alden geizen. ¿Vale? Eficiencia. Esaten da modun erderaz. Bueno, gaitasun egokiak sortzen ditu, ¿vale? Alfabetatze digitala, ¿vale? Ba, claro, aplikazioak erabiltzen bazu zen, azkanin ikasko zu, zure smartphoneagaz harremanetan ibiltzen, ¿vale? Ez smartphoneagaz bakarrik, ordenagailuekaz eta danakaz, ¿vale? Hori, batez be, holan hainbeste ikasten zen. Ikasten da, parkatu. Nik adibide eder bat dakot, pertsona bategaz, ezaguen jakitzen erabiltzen ordenagailue, baie, lantzin behin imitza zauen, bueno, lantzin behin neuk imitza zantzaten, solitario, bale? Solitarioko jokue ordenagailuen. Bale, zer ikasi zauen solitariogaz? Hau erabiltzen, arratoi erabiltzen, eta klik, eta ez klik, eta horren gauze guztizek, bale? Pentsaleike txorrada bat dala, ez da horren beste, ez da horren beste txorrada. Zuk esaten batzasun pertsona bateri, ez duena erabiltzen ordenagailurik ez ezer, bale, ikutu hemen, eta ingo dagoena da txamarragaz, bale? Nik ez dut ingo, ze pantaile taktile da, eta bueno, no mola. Bale, zuk, apurtxu eta azalduten batzasun, emitzen batzasun joku bet, aurrien, eta azalduten batzasun zelan erabiltzen dan, harina hori ikasko dago. Nik txikitzerik adibidez, bost urtegaz ikasi nauen ordenagailu bet erabiltzen, gitxi gora bera, bale? Eta zelan izan zen hau, bueno, ba, neure anaize nagusizek, okitzezagoen, ba, ja, 486 bat, ba, hainbeste urte. Bueno, 486 bat. Eta zelan ikasi nauen nik erabiltzen ordenagailue? Jolasten. Ba, ez jolasten gaur eguneko jokuetara. Da, akordaten nahi, ba, abentura grafikoko jokuetara eta jolasten. Arratoien mobiten. Edo idazten. Bale? Osa, dana esan, ona, eta holan ikasi zaten, hainbeste. Bale. Ikastun autonomoagoak sortzen ditu, bale? Bale. lehiakortasuna eta lankidetza garatzen ditu, bale? Hau bai, beste pertsonie baino beto izango nahi, harina usungo nahi, edo beto ingot, edo zer dan, bale? Hau, holan da. Eta erabiltzaileen arteko konektibitate gaitasuna ematen du lineako espazioan, bale? Zuk, adibidez, hainbeste aplikazio dauz, ikasteko, ba, ezagoten da Duolingo lehen,
beste aplikazio batzuta oso bai, hizkuntzetan, hizkuntzak ikasteko. Orduan, zu beste mundu, esan, beste mundu bateko pertsona batez, munduko beste alde bateko pertsona bategaz, alzu egin berba, eta zuk alzu praktike beragaz, beran hizkuntzie, eta berak zure hizkuntzi be aldau praktike zeugaz, bale? Feedback, bebat, feedback konstante bat izateko, etengabie, bale? Eta hau, beti dator ondo. Eta, ba hori, ontxe erakusko txutie, zelako aplikazio kaldoskuien lagundu diru lau esango txutie eta bueno, alan da guzti be, zeuen kabuz be altzule ikusi, bale? Hau, honek Google Store, parkatu, Play Storeen dauz, bale? Eta normalien, ba hori, doain izaten diez. Mendaku lehenango kube, abitika, bale? App horretan, atasak, ohiturak eta abar, gehitu ditzakegu, bale? Horrela gure pertsonaiarekin gastatu ahal izango ditugun puntuak jasoko ditugu. Mailaz, igoko gara, helburu berriak lortzeko eta abar, bale? Atasak edo misinuek edo gure premien arabera konfigura daitezke eta Google Playren bitartez, bueno, gaztelaniaz eskuragarri dago, bale? Ia, honegaz ez dut gauze hona da, bale? Misiño batzuk imitzen zuz eta ikusten zuien moduen eskoitzera, ba, pertsonaia bat dakartzu eta, bueno, beran azpizen, ze mailatan zauzen, zelango osasune eta holako gauzek, bale? Neiko ondo dagoen aplikazio bat da, bale? Eta hau, badakitzu izaten txutie. Erabiltzen bazuen gaztiekaz, batez be, eta estizenak hain gaztiek be bai, ondo etorko da txuie, bale? Ba, esan txutien moduen, gero eta misiño gehiago egin, gero eta puntu gehiago okingo zuie, zeuen erabiltzailie hobetuteko, gero eta gehiago, bale? Urrengue, remente, bale? Remente, zer da? Aplikazio honek hazkunde pertsonala lortzeko tresnak ditu. Edo zetarako balizo dago, bale? Eguneroko zereginak biltzen dituen planifikatzaile bat da, bale? Dozein gauze, ogize erosten jungo nahi. Pa, edo, gero, ogei flexinien gotez. Horrek gauze guztizek kuantifiketeko edo zerrendatuketeko hobeto, eta gero, ba, juteko esaten, bueno, enjot, pa, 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 eta puntu dut emoten txuz, bale? Gogo aldartearen egunkari bat, zeinak azaltzen baitu, zure aldarteari zer eragiten dion, eta zergatik sentitzen zaren gaizki, bena, ba, estudio moduen itzen txu, gauze txu bet, eta esaten txu, zelan alzaren, bueno, hori apurtxo, flipada da, bale, bueno. Bizitzaren alderdi guztiei buruzko artikuluen eta ariketen bilduma antolatu, bale? Ez dute alda izan, ogize bile zutie, ogize erosten zutie, edo kirola eitzie, bale? Edo, eske ez da eitz, zaztarrak batie, zer, edo zer, bale? Adituek diseinatutako helburu planen galeria, bale? Eta aurrekoa bezala, Google aurki dezakegu. Osea, nahiko errez topa aldu. Eta hau nahiko ondo dau, bale? Gero beste bat esango txutie, ze uste dut hiru bakarrita osela edo hiru edo lau, bale? Bueno, hemen, Duolingo, ezagote moduen lehen. Seguru asko, hizkuntzak ikasteko aplikazio horik ezagunena, bale? Itxi gara bera, beste bat uste dagoela, enai akorten orain, bai, bueno, ezagunetarikue. Ludifikazio metodoak txertatu hizkuntzak ikastea divertigarri eta motibatzaile bihurtzen duena. Bale? Ba, hemen puntuek emoten txuz, eta mailek izaten txuz, eta holako gauzek. Neiko ondo dago. Neiko ondo dago. Eta, ba, eta esan txutien modun bestiekaz, Google Playetik hartun aldu. Bale? Neiko dago, neiko ondo dago. Hau, oso, oso divertigarriz da bat, ez be. Da, bueno, hemen, Wokamon. Wokamon, Pokemon, izatilez. Ariketa fizikoa egiteko app horretan,
Gure ibilaldiekin sariak lortuko ditugu eta zenbat gailurekin bateragarria da, esaterako Google Fitekin, bale? Zer da Google Fit? Eta hau da beste aplikazio bat, bale? Wokamon eta Google Fit. Google Fit eta Wokamonek ingozkune da, gero eta zenbat, zenbat eta gehiago ibili, gero eta puntu gehiago emango eskuia, bale? Eta hori, horrek nivelak edo mailak izeten asko gara, bale? Eta ba, hemen Wokamonen moduen, Wokamon igual bakotxu bete bizterako bi haue da, bale? Edo politxa haue da, ze hori, erabiltzaile bataku eta prepara aldu jantzi eta holan, bale? Google Fiten ez, Google Fiten ikusten duz, ba, zenbat eta gehiago ibili, ala, honek puntuk dako zuz. Bale? Zin maz, ez dako ez ebe gehiago. Da hori bai, bizek alduz lortu Google Playen bitartez. Bale? Orduen, horrek, esan dute zen aplikazioek, badauz. Gero gehiago dauzela? Bai, klaro, klaro gehiago dauzena. Ba, horrek gaitxik, ingo zuiena da, Google Playera sartun, edo, bako zuien, iPhone-ik bako zuien, App Storeen edo olakuetan sartun eta ludifikazioan edo gamifikazioan edo alango izeneko berbak topa eta bertan ikusko zuie zer dauen, bate? Ia, txaron, segundo txubet. Galduten abil. Da, mila izkerdan hori, hemen egotiarren, egongo nahi hemen, minutu pare bat, itxaroten, ia bako zuien galderarik, eta espako zuien galderarik. Uste dote ez dako zuien la galderarik. Zer azaldukot? Bueno, ontxe, zer esan baino lelau, oingo ostegunien, hau itxaldiz egongo da, bebai, vale? Zeiretan bebai, baie gaztelaniz ez, bale? Erdera segongo da. Neuke mongot, eta badin otxutie, segunda gaur, gaur da, amabost, amabost alda izan, edo amasei. Amabost, bale? Bizar Santa Eufemia, edo PM de una, Bermion. Bale, amazazpizen, ostegunien zeiretan, ludifikazioe, bai, ludifikazioe, ludifikazio hori buruzko itxaldiz egongo da, bai erderaz, bale? Ba, hau da dana, eta ikusko gana, bale? Urren gora arte, agur, eskerrik asko.